Arratsaldeon, pilota zale, amezketatik zuzenean Josean Tolosa. Pilota txapelketaren kontakizuna egiteko prest hementxe. Final handiak iritsi dira partida erabakigarriak eta lehenbiziko finaleko bi protagonistak hortxe ikusten ditugu kantxan beroketa lanak egiten. Izan ere, kadeten finala, hemendik gutxira, pare bat minutura hasiko da, eta guk zuzenean kontatuko dugu final horretan gertatzen dena, eta kontatzeaz gain ikusteko ere aukera izango dezue amezketan gertatzen den guztia. Pilota oro ekimenari esker, Josean Tolosa txapelketako 3 finalak zuzenean ikusteko aukera egongo da, eta lehen finaleko protagonistak beroketak egin dituzte, epailaren gana gerturatu, eta hementxe, antolatzaileak ere aurkezpena egiten entzuten ditugu, bi pilotarien aurkezpena, eta Ekain Lizeaga, Iker Egiguren izango dira protagonistak lehenbiziko final honetan. Iker Egiguren ikusten dugu, hementxe kontrakantxako marran, epaileak aldamenean, eta Josean Tolosa bera, txapelketaren bere izena, txapelketa honek, izan ere, buruko txapela 1989an irabazi zuen amezketarrak, eta ondoren hasi ziren txapelketa hau antolatzen amezketan. Lehen finaleko protagonistak beraz, oraintxe aurkezten, laster urtengo dira kantxara, eta jendearen txaloak jasoko dituzte. Jendea hitz egiten hasita, larrunarrik itxura oso polita. Beko armaia nagusiak lepo beteta, eta goran ere jendea ikusten da. Amezketako pilota leku zahar berrituak itxura ederra erakusten du. Beraz, Ekain Lizeaga Astigarragako pilotariak gorriz jokatuko du. Iker Egiguren azpitiarrak urdinez. Kadeteak biak, eta txapelaren leian ibilbidea, errepasatuko dugu, bakoitzak egin duen ibilbide bikaina, finalean ez daudez alperrik, bi pilotare gazte, baina interesgarri hauek. Hortxe aurkezten ekitaldiak, eta guk aprobetxatuko dugu txapelketan inguruko hainbat datu emateko. Hortxe txukun pasaizki dutelako, batez ere amezketako datuak eta baita txapelketako datuak ere pixkat kokatzeko. Kontakizunean zehar aipatzen joango gara, txanpona airera bota dutelako. Epaileek Josean Tolosak hartu du, eta denbora baino lehen bota dute txanpona airera, beraz Josean Tolosak hartu du, eta ondoren botako du berriro ere txampon hori airera. Buruz buruko txapelketa dela gogoratu, ez dira adin hauetan olako txapelketa ugari izaten, eta amezketakoak badu bere ibilbidea. Lehen finala, lehen txapelketa 1990 urtean jokatu zen. Hau da, Josean Tolosak Julian Arretegiri txapela irabazi urrengo urtean. Eta lehen edizio hartan, Juan Antonio Artola izan zen txapeldun, amezketarra bera. Ondoren, Javier Errasti, azkoitiarra izan zen, txapeldun. Juancho Toka, 1982an. Gero profesionaletan, bere ibilbidea egin zuena, Xavier Rimas, 83an. Beste amezketar bat, 84an, Aritz. Eneko Galartza ere bai, amezketarra, 85an. Eta hortik aurrera, Javier de Luz, Ibon Otaegi, Aitzol Xukia, Ekaitz Zaralegi, 1989an, Kepa Peñarikano 2000an.
Aratz Mendizabal, 2000 batean. Jon Bengoetxea, Igor Baez, Mikel Belloso, Asiel Arruti, Mikel Olazabal, Iñaki Jauregi, Xuana Armendariz, Jon Jaunarena, 2009an. Joseba Ezkurdia, 2010an. Beñat Rezusta, Beñat Artzeluz, Iñaki Artola, Alegiarrak 2013an irabazi zuen, Iker Irribarria, Beñat Urreta Bizkaia, Xavier Sancho, Jon Olaizola eta Joritz Egiguren. Iñaki Perez Deulate aldamenean eseri zaigu. Iñaki, haze palmaresa duena txapelketa honek. Palmaresa ziziten eginen, Iñaki, haze palmaresa esaten izun, finala, kadeten finala hasi denean. Bai, egia esan txapelketa honek, bere finaletan pelotari handiak izan ditu, tartean gaur telebistan ikuste ditugunak, eta beste batzuk ere, baino beti finalak pelotari honez gotzita egon da. Kadeten finala hasi da, Iñaki, eta aurkezpentxo bat egingo aldi guztu bi pelotariena, gorriz hortxe ikusten dugu, Ekain Lizeaga, urdinez Iker Egiguren. Egia esan da, bi pelotari, gorputzez oso handiak, batez ere Astigarrakoa Ekain Lizeaga, baino, txapelketa honetan sorpresa izan da Egiguren, eta gaur ere ustet lan asko emateko izango dela, eta, espero dugu finala handia izatea. Haze lehen tantoa jokatzen ari direnak bi pelotariak. Jendearen txaloak, izan ere gogorra doa. Atzera, Lizeagak, Egigurenek, aire zabaldu, Lizeaga iritsi deja da. Ederki atzera Egigurenek, tanto izango da, bai. Hortxe finaleko lehen tantoa, Iker Egigurenek, eta paliza handia, Iñaki. Bai, aurreneko tantoa izateko, baten bat 18 da horrelako tantoak izan behar balin badira, bete egingo da, 18 iritsi baino lehen. Hori da, kadeten final hau, 18 da jokatuko da. Esaten aipatzen duen deno, sorpresa izan dela Egiguren, Azpitiko Egiguren, bera naia badakigu, guentxe debutatu berria izan dela profesionaletan, baina, ezkerra eta oso ondo moldatu dena eskuzbanaka, eta, bidean eskuzbanaka konpontzen diren pelotari handiak utzi izan dituna, txapelketa honetan. Erkiagaren aurka hasi zuen txapelketa, nahiko erraz irabazi zion, 18 eta 8. Emaldiri 18 eta bat, gero Amundarain kaleratu zuen. Amundarain lesio eukitzuen, suspenditu egin zan, partidua 18 irabazten zikoanean Egiguren. Lizeagak antzeko ibilbidea izan du, Altuna 18 eta 11 kaleratu zuen, Amiano bigarna ondoren, eta Sudupe azkenean. Gauza, aipatzekoa da, Egiguren naiz eta ezkerra izanik, eskubia ere, oso ona daukala, Hortxe erakutsi duen oso ondo bezala. konpontzen da eskubiarekin eta eskuzbanaka, bi esku onak izatea, importantea da, Beraz, Ekain Lizeagak, Sudupe Amiano bigarna eta Altuna kaleratu ditu txapelketa honetan, finalera iristeko. Eta Iker Egigurenek, Amundarain, Emaldiri eta Erkiaga. Emaldi eta Erkiaga. Giroa, Ze giroa, bai. Pelota giroa, Izugarrizko itxura dauka, Larrunarrik. Benetan, beti etortzen da jendea, 30 edizioetan finala, pilotalekua, eta horren gontan, berritua, Larrunarri pilotaleko berritua, beteta, Lizeagak, sakez lortu duen, lehen tantoa 2 eta 1. Eta esan dugu, lehen tanto ura gogorra izan dela, pelotaka da askorekin. Orain arnasari buelta ematen, eta ezkerrez ezen zaila ematekoa, baina ezin Egigurenek. 2 eta 1, badoa sakera Ekain Lizeaga. Astigarrako morreskoa esango dugu, Iñaki. Honek 15 urterekin azte gorputza duena. Berriro ere sakez lortu du tantoa Lizeagak 3 eta 1. Bi pilotariak arnasari buelta ematen.
Eta badoa, Lizeaga sakera. Sakeak, lautik lau. Lauean atea, eta lau pasa hartu du, ezkerrez. Egurenek, osatu du. Lizeaga eskuina. Eguren zer, aidez. Iñaki ematen du Lizeaga izango dela finaleko pisua emango duena, ezta? Bai, hala ematen du, Baina kontu Egurenekin, zeratik lehen aipatu dudan bezala, oso borroka, bueno, irabazlea da, eta azken momentu arte ez du botako partidua seguru, Egurenek. Baina, bueno, egia esan, Lizeagak eskuz banakoko doain guztik dauzka, Bai, pilotari goztu ematen dio eta aurrean ere ikusi dizkiogo. Hainbat keinu, urrelarien keinu honenak bezala. Azken, tanto honetan, bolea zabalera bota nahi izan du, baina txapaztira joan zaio eta Egigurenentzat 2 eta 3koa. Bueno, 15 urte eta 1,89, ez dauka edo zeinek, Ez. Eta edade horretan, holako gorputz batek, markatu egiten du, Egiguren sakera. Ezkerra. Eta gainera etorri zaio pelota hori, txapaztira Lizeagari, Iruna. Gainera etorri zaio ez da nahi bezala jarri Iñaki. Eta ohartzerako, pelota gainean zuen, ez du eskua luzatu. Ezkerra esku hori, eta ezin eraman. Jendea esitzeko lekua bere hortxe ez dutik alde guztidan ikusten dugu. Haze giroa. Giroa, pelota giroa. Iruna. Izea sakean. Sake zaila da. Laugarrena, Eta kontu, zeratik, sakez eta bentak hartzen balin badio, arraz pixkat hartzen balin badu, gorputz txiki horrekin, behar bada, aurrera joateko modua, Bina sake dituzte eginak, eta sakearekin min egiten nahi da, Iñaki. Bai, egia esan da bai, Adin honetan, horrelakoa gertatzen dira, eta buruz-burukoan zesanik ez. Eozin adinetan, sakeak garrantzia handia izaten du. Orain, sake zaila eraman ordea. Aukerakoa Egigurenek, eta tanto. Zerrantzo. Lehenengo tantoa, oso luzea izan da, baina urrungoak oso azkarrak, Bai. Nik uste oire pasatzen dela buruz-burukoan. Bresko ateatzen dira, gogotxu. Eta hortxe, lehenbiziko tanto horretan. Finalaren hasiera dena emateko. Baina gero izerditan hasten dira eta nekatzen dira bai noski. Ondioken 5 eta 3, nekatzeko goiz da, baina tantoak laburtu dira. Huen gontan airea junda, Bai, aurrera etorrita. Eta beharki eman dio, ezkerrez, Egiguren. Bizi, pelota bizi mugitzen du. Bai. Berriro ere. Eta defensan bikain, Lizeaga, orain zer egingo du, jaso. Era bat airez, Lizeaga defensan. Bai. Hau ere bai, ez. Libre. Gainera. Eta ezin. Gaina etorri zaizkigu, baina eraman ezina zen. Emateko pelota jotzeko errezago genukan, Iñaki. Eraman ezina zuen. 6 eta 3 tantoko aldea, kontuz. Bai, gaina gorputz txiki horrekin, tantoak azkar balin behuazti, aguantatzeko erresago, Ikusten diote Egigureni bideratzen, partidua, Azken tanto honetan ere hortxe lauean jarri eta airez defensan, eta horrek bete egiten du. Bete egiten du eta orain ikusten da, Arnasari buelta ematen. Piskat nekatu xeago ikusten da. Sotamanoz, Ramondio. Azte Sotamanoa. Lizeagarena. Egiguren, eskubiz. Eskubiz, ikusten zu, eskerra da, baina eskubiz ere gozatzen, eskerrak indena gozatzen du. Eta bukatu egingo du, bai. Haze tantoa, Egiguren,
atzean zua iriki eta aukera gunean, zabalean. Bai, argi eukia zer Hortxe. egin behar duen, eta, bueno, pixka dominatu eta bukatu. Iñaki nik Egiguren freskogo ikusten dut, markaioan aurretik joateak ere indarra emango dio, eta alderantziz. Bai. Lizeaga Nik arrazoi emat dizut, Egiguren freskogo ikustet eta Lizeagari aldapa gora jarri zaio partidua, emezortzia da, eta, bueno, ja Bai. horrela 7-3, ja partidu aurrea ikoa eta zuloak irikitzen baia, gero buelta emateko sortzailea. atxeden aldia, bi pilotariak hortxe, botilloren aholkuak entzuten. Zuek txapelketa antolatzen ibiltzate, Iñaki, botillorak ez diozu dedekatu. Ez, gaina horren aurkaria naiz, badakizu gaina hori. Bai. Gaur baino lehen, eta bira, atzo txapelketa, lezoko txapelketan finalak izan zian, eta promesetan irabazi zuten Elolak eta Gaskuek. Aipatu behar dut, Gaskuek izugarrizko partio egin zuela, baina zerbait aipatzearren, Luis Galarraga jauna egon zen Elolan botillero, eta Luis Galarraga ez balitzegon, seguruna Elolak entzun irabaziko. Zeratik, esegitze zuen bakoitzean, lasaitze zuen Elola, eta handik aurrean, takada egiten zuten, Gero pixkat, burua joaten zitzaion eta berotu egiten zen, eta, berriro eseri egin behartzun, Galarragak, bere aholkuak eman, eta berriro ere, Elola beti ondo, azte zan, parada bakoitzean. Ez baliz Luis Galarraga egon, seguruna ez zuen txapelik izango, etxean. Eta hemen txapelaren lehian, bi kadeteak, bi gaztetxoak, Haze pelotaka. Lizeagak, behatzetik ezin, Egigurenek, haze pelotaka da, Lizeagak. Ondo etorri zaio honi ere atxeden aldia, eta Hoi esako nuke, ondo etorri zaio atxeden aldia, zeti pelokataka da hoi zazpira bote ikea, Bai, zazpira bote, behatziraino etorri da, ezkerre saiatu da, Egiguren, baina zaila. komeriak izan ditu, eta holaxe, laugarrena, Astigarragako pilotari gaztea. Sakea ere, bera dauka, arnasa hartu, azketik Laura joango da, eta ea, gogoratu, bina sake eginak dituztela, sakez bitanto bakoitzak, aukera kantxe erditik. Eharra erantzuna. Bai, kerrez, ezatuz. Berriro, beste pelotaka da bat. Eta boste erdian irutzatua jarri dio eskuintzagari Lizeagak. Tanto. Hori Iñaki atzean egindako tanto ez dela kontatu beharko litzateke, horako pelotazak merezi du eta. Bai, bostetik bostetan dira, gustatua eta, pelotaka da, Bai, ondo etorri zaio, atxeden hau Lizeagatik, Lehen esan dugu, Egigurenek ez diola errez utziko irabazten Lizeagari alderantziz ere berdin, Egigurenek Bai. ies egin du, baina Lizeaga ez dago. Ez du inor galdu nahi gaur, Txapela ez du galdu nahi inor, Uxan Tolosa txapelketak, afizionatu gaztetxo mailan pixua handia du, Iñaki. Bai, txapelketa, 30 urte, solera handikoa, eskuzbanakako banaka gutxi jeia, eta, Berriro ere. lehen aipatu dezuna, txapeldunak handiak izan dira, eta, honea denbora galtzea ez dator inor. Berriro ere, Atzera. pilotaka, bitik zer egingo du, atzera. Mucho! Baina... Ona! Oso ona! Hace tantoa, bi pilotariak izan, Bai, oso ondo, Atxeden aldiaz geroztik Lizeaga gozatu ari da, eta Egiguren, defensan Bai. aritzea tokatzen zaio, Egigureni, eta Bai, sakea, sakea ez eukitzea, banakako partio hauetan, sakeak asko egiten du, Eta, hemen argi ikusten nahi gana Iñaki da, neke gehienan nun pilatzen den, erasoan edo defensan, bate galdetu ezkeo argi dago, hemen defensan nekatzen dela pilotaria. Bai, dudik ez da hortan. Orain, arnaz estuak, urdin ikusten ditugu. Bai, ala da, bai. Atzera eta aurrera hor dabil. Lizeaga sakera. Sake zaila izango da. Atera da. Berti errestoan Egiguren.
Lizeagari sartu dintzaio Sotamanoz egiguren. Lizeaga ere Sotamanoz. Bi pilotariak hortxe Sotamanoz, baina kontrakatxara. Gozatu du baina, Zabalera jantzaio. Azpeitiarrari. Eta Iñaki, Zazpina, berdinketa berriro. Bai. Azpeitiar bat finalean Zulua ireki zuela ematen zuen egigurenek, baina aurkitsi du, Lizeagak, Bai. Azpeitiarraz ere zuzer esan barko dugu, ez da, Iñaki? Izan ere azken urte luze hauetan pilotari gazteekin fina idelako lanean eta Bai, norbait finari da elkarte horretan, ze, urte askotan atera ez dena, emaitzakoen ematen hasi dela, eta emaitzak ez dira nolanagikoak, Aze restoa egigurenek sakez zaila zen, baina ezkerra ederki sartu du. Bizkarra erakusten Lizeaga erabat, eskuinez, eta gozatuz. Defensa bikaina, egigurenek ere. Erasoan Lizeaga. Goleaz. Emago, jo bauen kontan, Bai, eta eman dio. Ondo erantzun ere. Bai, etzen pelota. Baina, errezusten dio, beste bat, Hortxe, boster dian, bolea zera bat. Bolea, ezkerreko bolea, hau zaila badua. Eraman. Aukerako Lizeaga. Erabe horretan. Atzera. Seitik. Erabe horretan dominatzea, hola airea eta... Gaina da, dejadatxekoan, tanto. Azte finala. Zortzi eta zazpi. Tanto bikaina. Iñaki. Eharra finala, bai. Merezitako final horietakoa, hemen. Bai. Hemen, ez da, bietako nor kasualitatez iritsi txapelaren lehia honetara. Eta, orain, egigurenek, atxeden aldia. Aipatu jendea pixka dabil, nola aurreneko aldia dan, numeratuak direla asintoak. Akabo. Jendea dabil pixka galduta, baina, ikusten denez, denak aurkitu dute bere asintoa, ez da gelditzen asinto librerik ja, eta zutik ere bete dira, asintoak Larrunarrin 367 dira, eta gaurko ateratako sarrerak asintoak eta zutik 500 ziren. Eta, asintoak goien eta behian gehienak beteta, eta zutik ere, fila pare bat ere jende badago, Sarrera guztiak saltzetik ez dira urrutik gatuko, Iñaki. Ez, egia esan da ez, Hemen leku gutxi ikusten delako. Pilota leku politiak gatu zai azkenen. Bai. Ikusteko. Bai, pena da, olako herri baten behatzireun biztanlekoa, olako, pilotalekua egin zuten bere garaian dagoen renovatua, eta, etekin pixkanatea beharra, Bai, eta olako egunek, olako txapelketek brilloa ematen diote. Lehenaz gain amezketari, pilotarekin lotura duen herria. Lotura zuzena, Lizeaga sakera. Gurutzatua, aukerakoa. Ederra, restoa, egigurenena. Ies egindakoa, ezer izan da. Ies egindakoa, ez du markamenik eskatu, eta guentxe dudetan jarri jazu, baina ies egindakoa esango nuke izan dela. Nei, ala irutu zait, baina... Baina, entzakiat, Indartxu eta bikain Zabalera... Naita egindakoa alimada izugarra izan da. Horrez dago talantik. Eta, buelta, mandio marka joari, Bai, sake hartu du eta, ez du askatzen, Eta, pelotak ere desberdina dira, egurenen pelota txiki, matxo guazan, sake restoa egiteko, eta be aurrelaria izanik, baino, pelota honekin, Lizeagak, pelota egokia aurkitu du berarentzat, eta, Tamin egiten nahi da, eta sakez... Amargarren tantora joan da, zuzenean. Beste tanto bat, hirugarrena, Lizeagak. Hortu duena. Eta jarraitu nahi du. Eta geldirik egoteko. Egigurenek ez du pelota asko ibiltzen eskuan sake aurretik. Zeitu pasadio, eta Lizeaga badoa. Airea. Ederki. Zenerreza. Airea. Era bat airez. Baina, ona ematen du ez. Eta egigurenek aldatu behar du zerbait.
bai, bueno, airea junda, kasu honetan, baino, izerdi gateagab ikusten dut, motila hondikan, baino, bueno, besteak asko behartzen du, golpe handikoa, eta bueno, oso atzean jokatzea behartzen du, eta baina, bueno, oraindikan ere partia ikusten dut artean, Bai, baina finala dago. Erritmoa puskatu behar dio, Eguigurenek Lizeagari, baldin badu zulo hori, onditxo izaterik nahi. Lizeaga, baina, holakoak ematen baldin bezkio zaila erritmo hori puskatzea. Erantzun hona. Ea, ezkerrez, oaingoan zer egiten duen. Bera. Geitxo zen hori recuperatu, sakea, Kontu emendik aurrea, haber zer egiten duen Eguigurenek, Bien bitartean, Euria, bai. Egia esan, bero ondia egiten zuen. Bai. Bueno, espero dute telatua berritu dutenez, bueno. Gogotik ari duela esango dute. Jantek ez erortzea. Baina ikusiko dugu, frontei berriaren. A ver, bueno, ikusiko. Aguantean olakoa da. Bueno, lortu du sakea. Eguigurenek, eta ea orain etekin ateatzen dion. Bado eskerrez. Gustatu da. Zinez emango dio Lizeagak. Ez da juna idea, erantzun hona izan da, eta... Baina, eskerra, gastitzen du, Bai, baino... A ver... Bai, ondo. Hortxe. Baino, Zeitik zeira. Hama osurtekin, zeitik zeira, Eta orain? Zugarri, Orain... Eharra erantzuna ere. Bai. Motriatu zailo, pelota potea motxe egin dio, eta ezin eskuan nahi bezala sartu Lizeaga, txapaztira. Baina zeitik zeira azte pelota da, eman diona. Aztigarrako morrezka. Betete ikusten hori Lizeaga, eta behar bada ere beste atxeden bat eskatu beharko luke botileroak. Zeren hemen hasi gara txapelketa honetan ja erabaki dute azte reglamento berriarekin. Eta reglamento berriak ja aipatzen du, ez dela tanto egin behar atxeden askatzeko, beste gauzen artean, berritasunen artean. Eguiguren. Sakera. Ilunpeko pilotaria. Pausoa aurrera egin du Lizeak, baina atzetik potera erantzun du, eta erantzun erresto politia, Zazpitik. Egia esan, eskubia, behiratu, eskerra izanik ere. Golea txapazpira. Betete ikusten du Lizeaga, eta erabaki txarrak hartzen, nekeak hori eramaten du, eta botileroak ja eskatzea dijoa ustet, atxeena, obeintzat altxatu eskua, baino ez jetxindu berriro. Zio, behiratu anaiak eta... Nik uste Lizeagan konfirmazioa nahi duela, baina Lizeaga buruan azken tantoa duela dabil oan joken. Hortxe bolea zapazkira bota duena. Eta bien bitartean boladaka doa finala. Sakea duenak, bere tanto bolada egiten du. Sake ona, aireak, kasu honetan. Berriro, hau ziurtatu dezakegu. Hortan ere ez du eskatu, markamenik, goi pelotan beti gertatzen da, baina kasu honetan esan dezakegu, hau eskapa izan da, seguru gainea. Nik uste oso konzultatu da dagoela eta... Eta ez dakit, hauen kontatu da, denbora eskatu behar duela, nahiak altxatzen zuen, zion behiratzen, baina... Eta inaki finala politia, lehen finala, kadeten finala, emezortzi da, eta oso politia, oso parekatu da. Zaila da, gehiago jokatzea. Eta askotan izatea, finalak zulo handiegia eta itxusi xamarra geratzen direnak, bat argi nagusi izaten delako, adino hauetan, Normalki, Normalki finalak, zaila da ikustea final honak, urduri iristen dira, presio handiarekin, eta jende asko, eta edade horietan, hori gestionatzea ez da batera erresa, eta finalak normalki itxusiak izatea, baina, kasu honetan,
biak alderantzizko botere daukate eta ez dute utzi nahi ez egitea, txapelari. Lizeagak duen kolpe horrekin, nik uste egin beharreko egiten ari dela. Agian egigureni gehiago arriskatzea eskatuko genioke? Igual, Eskatzea batik. Bai, igual. Baina aukero eki behar, arriskatzeko bai, eta... egia da. Bueno, 7tik, 6tik gutxi dago bai, arriskatzeko. bai, baina nahi gustatzen zait botatzen ez duen pelotaria dalako, partida botatzen ez duen pelotaria eta azkeneko tantora arte dena ematen duena, eta, bueno, oraindik ere kontu. Baina genera gauza politiak ikusteko gaude, zalantzik gabe. Badoa, Lizeaga, sakera. Sake zaila, ematen du, ezkerma sartu da. Hace errezta. Lautik. Gora, Ez, barruan da. Ezker horman gora joango ote zen, baina ez. Ezkerrez. Dejara egiten saiatu da, iritsi errez. Egiguren, gabain komeriak Lizeagarentzat. Aukerakoa egigurenek. Agintzen jartzeko aukerakoa. Buen ondan bai. Eta kontu, zeren errekuperatu egin du sakea, eta buen gontan sakea ez du etzaio gutxi irautzaio, Bai. Bere eskutan da. 11 eta 12. Pelota aldatu. Eta hortxe. Bi pilotariak. Final bikaina jokatzen aidian bi pilotariak. Badoaz jokora. Lizeagak, orain zer? Kantxa erditik, ezker hormatik sakea aldatu egin du. Eta sake zaila. Eta buen arriskatzea dihoa, eta pelota hori beraren pelota da, Bai. Orentxe momentu edan egin behar duen bakarra, da Lizeagaren ezkerra bilatu eta bukatu. Mabina. Beste berdinketa bat. Sakea lehen zabaletik ateratzen ikusi. Defentsan ez da tantorik egiten, baino besteak egiten ez duen bitartean, fallatzen duen, da... Azte, 13 eta 12. Eta lehenengo itxuteak. Bai, ebiak, bira, egia esan da, ez dute... Hemezortzira esan bezala, kadeten finala, 13 eta 12. Txukun, Poliki, kantxa sekatzen. Aranguren, ondo etorreko zaila atxedena, Lizeaga da egigureni. Bai, uste digun, Ebi Zaparra honek jarraitzen, txapelketarekin. Lizeaga sakearekin. Bukatu dute garbiketa lanak. Eta ez dakit. Bigarren epailaren zai edo zer den, bai. Bigarren epaia pelota hartu ditu. Lizeaga pelota aldatu nahi zuen. Eta hortxe zaizegoen. Geldirik ez? Hau ez dago geldirik eteko. 15 urterekin finalean eta nabaritzen da. Bere pelotarekin. Sakea berreskuratuta badoa. Astigarragako pilotari gaztea. Hiru sake sartu dizkio egigureni. Sake txarra. Hau laugarna ez. Zabalera. Eskuina bilatuz. Aire sartuko da ez. Zabalean deja da bikaina. Hace tantoa.
jokaldi hori ederki dominatzen duela erakusten nahi da, Lizeaga. Bai, ikusi ete Astigarrako pelotazale asko horreneko filetan daudenak lasaitu egin dira tanto honekin, Bai, tensio pixka eskatu dute eta 14 eta 12 hemendik aurrerako tarteak oso arriskutsuak izango dira, finala 18 delako. Badoa, Astigarrako pilotaria. Kantxe erditik, nahita eskuina bilatuz. Eskuina, baina nola behatzitik eskuina eta nola konpontzen dan egia esan da? Aukerakoa, Lizeagaren zait. Bai, aukerakoa, Zabalea, bilatu mucho! ditu. Atzera, hau ere bai, eguren. Oe, atze, pentsen pelotaka! Beste bat? Eskuinez, Ez da, hoi ezin, baino. Txaloa, Bai, bai. Txalo zora, merezitakoa. zaparra da, zati egin gureni, Lizeagari mezi dute, biak, Bat erasoan bikain, da bestea defensan. Bai, guen egiguren ustete Gatzen aldia, bai. Eta ondo eskatutakoa. Pixka nahi du nola guaz, 15 15 12. Bai, anaia egigurenek Lizeaga sakea. ikusi du anaia, moztu egin behar zuen, Eta ikusi dugun bestea ze izan da, hemen zaletuak txalo egiteko gogoz dauela, Iñaki. Bai, eske pelota giroa dago. Bai. Eta pelota ikusteko gogoarekin etorri dira, zaletu, beteka da hau, gogokin, zaletua gogokin pelota ikusteko. Eta adin guztietako pilota zaleak, Aurrak ere hementxe ikusten ditugu. Gazteak eta helduak ere bai. Argazki bat. Eta hartxe. Publikoan jendea ere gogotxu. 15 eta 12. 3 tanto besterik ez Lizeagari. Eta 6 egigureni, sakea Lizeagak. 3 sartu dizkio. Eta badoa. Zulua onditu nahi du. Sake polita bateko ematen du. Eta bai, erantzun oso. Erantzun bikaina. Bostetik. Azte pelotazu. Zortziterditik hementxe, egiguren. Zer erantzunak, Ez du entregatu pelota. Baina ez du nahi, amore eman, Hain atzera dukiz, zer pelotak. Beste, ba. Zeitik, airez, defensan, egiguren. Eskuina bilatu, eta eman, adare, eman, Aukerakoa. Beste, ba. Hoi, ezin gara. Errebotea zuen burruti, pelota horrek. 16 eta 12. Ze pelotak adak, Lizeagak. Hori da gozatzea. Eta pelota guztia gozatzen ditu. Eta egigurenek ere ze erantzuna. Bai. Baina, ikusten nahi geana, bigarren zati partidua honetan. defentsan irabazi. Defenditzen ezin da irabazi partidua. Zabala bilatzen hasi zaiola. Pelotak zabalea, hasieran ez dugu ikusi, baina. Erade horretan ere zabalea, Bai. bilatzea eta botatzea. Final batean, Iñaki. Final batean. Txapela gertu du, Astigarrakoak. Kantxa erditik erantzungo du, egigurenek. Espadin badu, eta ez dut ikusten, oso argi ikusten du, mira, a ber, aukera hau aprobetxatzen duen, egigurenek. Ez, aukera gutxi ematen dio egia esan, Baina, a ber tanto hau, Lizeagak Bizkarra erakutsi nahi dio egigureni, eta egigurenek bere aukera nahi du, guain izango du. Ondo moldatu da, eskuineko hori. Eta hortxe, gehitxo.
eskuin boleaz, txapatira hirugarrena edo joan zaio Lizeagari. Aldatu duenean bere argi, orain arte argi euki duena tantoak egiteko zala eman da pixkate aldatu duenean, ikusi dugu Egigurenek aprobetxatu egin duela, Eta orain ikusi behar, Egigurenek sakea berreskuratu, pelota aldatu eta zer egiten duen. Bueno, eskerra bilatzen badio, asmatzen badu Lizeagaren eskerrarekin eskerra bilatzea eta, bueno, eskerra horrekin bitik aurre uztea, airea junko da, bukatzea eta, abertzer egiten duen. Ja, ez dikoa paretea, ateatzea, ematen du, lehen, ondea batean zaizkio, baina berriro ere bueltatu egin da zabalera, Ila la bizi jokatu beharrean. Ez, mira, paretea dikoa, Bai. Zete genuna, Ila la bizi jokatu beharran dago Azpeitarra. Hor dauka, Nera aukera partio irabazteko hor dauka, Sakez lortu duen hirugarrena Azpeitarrak. Airearen bila joan da. Bai. Bestela pelota sake hori luze joango zelako. Bai. Eta ez du eskuan sartzerik. Lortu 14 eta 16. Buelta emango teio, Iñaki. Lehen aipatu dudana, sake horiek asmatzen badu, Lizeagaren eskarra bilatzen, aukera dauzka, Partio irekita dago oraindik, Bai. Emezortzira finala. Tanto oso importantea da, Airez berriro ere. Airearen bila joateko politia zen ba? Bai. Bueno, hau igual obia, ez eskuina berriro, Orain eskuinez, bi parete egiten saiatu da uste dut. Txoko bandeja da, Ederki. Oparia, Ederki aprobetxatu du Lizeaga. Bi paretak, esker batek, eskuinarekin bi pareta egitea, lehenengoa partidu osoan, da ondo ateratzea, zaila, Nik uste lehenbiziko aukera izan duela hor airearen bila joateko, kantxardian, biterdian, baina atzera jotera jarrita, atzera jotera bat du. Azkenekoa, Azken sakea! Zaparra da, txalo zaparra da, jendea gogoakin, Aterako da, sake hori. Erresto bikaina. Pelota zaila jarri gainera, baina zabaldu egin dio intentzio guztiarekin. Gainean da! Deja da txokoan, zabaldu! Ona! Bai. Lizeaga prozesatzen du, baina ez, ona argia, Finalik ez da amaitu hemen. Eta... Bueno, hiru aukera dauzka Egigurenek partiduari buelta emateko. Bai, lehenbizik egin nahiko du noski. Eta alderantziz, Lizeagak bat nahikoa. Bat aprobetxatzen nahikoa. Bai. Animo artean, hementxe. Egiguren. Zabaletik txokora doa, Txokoa dikoa, ondatea zailo, eta, errezago bilatzen horti. Sake hona da. Eskuina, jarrita, baina ez da iristen, Laugarren sakea eta kontuz. 16-17. Eta Iñaki, orain, urduritasuna. Bai, beste barriora Beste auzora iritsi da. Kolorez aldatu da. Lizeagari ikusten dio, izarri hotza izango da, ateatzen zaio hemendik aurrea. Eskuetan izan du txapela, orain joken ere ala daukan oski, baina tanto bakarrera jarri zaio Azpeitarra eta honek ere oso gertu dauka. Sakearekin gine egiten ez. Gustatzen zait pelotari honena ez duela inoiz amorek ematen du. Airearen bila joangote da, kapazitatea eukitzea, eskerra, kontu. Amazazpina. Sake zaila benetan. Eta bueno, pilota zalei gustatzen zaina, Iñaki. Bai, hori da, gustatzen zaila, pilota zalei egia esan da, Hogeita bana edo, amazazpina edo. Txapela irabazteko, bi pelotarik ze ongo da buruetan, Bai. 15 urteko buruetan, momentu honetan,
ze ongo da, Eta edozeinek irazita ere, biak. Txapeldun, finala handia eskaini dutelako. Txalo bat, Egiguren entzat. Ere azken sakean. Airearen bila argi eta garbi. A ber, sake hau importantea da. Da bolea. Airea. A ber, ez zuen txarraba, oire juteko airea. Bueno, eman dio. Egigurenek, atzeraka dator, Lizeaga. Lizeagak oso ondo. Seguru. Ze erantzuna. Eskuina, ez dio eskerrik bilatu. Eta agitzen jarriko da. Lizeaga. Eskerrak espalin badio bilatzen, Lizeagari kontu. Eta laster gainera, nik uste, zabaldu. Eta eskuan sartu zaio, pelota hori. 18 eta 17. Bueno, Astigarragako zaleak lehenengo filakoak zutik, berak, Eta Azpeitiarrak ere, bai, noski, bi pilotariek final izugarria eskaini dutelako. Haze finala, ikusi duguna, Josean Tolosa txapelketako kadetena, lehenbizikoa, orain joken ere beste bi gelditzen dira, gaztena eta nagusiena. Baina lehenbiziko hau, Lizeagak irabazi du 18 eta 17. Sakeak garrantzi handia izan du. Min handia, sakea lortu dutenean takadak egin dituzte eta zuloak zabaldu, baina bat joaten zenean besteak harrapatzen zen. Bueno, duk orain, atxeden alditxo bat hartuko dugu, 2 minutukoa, eta laster izango gara bueltan. Berriro ere hementxe gara, amezketatik zuzeneko kontaketarekin.
Eta aldamenean, Ekain Lizeaga, kadete mailako txapelduna, Josean Tolosa pilota txapelketako 2019ko txapelduna, zorionak, Ekain. Eskerrik asko. Haze partida, haze finala jokatu duzuena. Bai, sufritu baina. Esate genuen, ikusle pelotazale guztioi finalak, hoxe azkeneko tantoan biak parean, egotea gustatzen zaigula, pentsatzen dut kantxa barruan ez zaizuela hori asko gustatuko. Kantxan bezala, nervioak. Aurretik joan zea, 17 lehenbizi iritsi zea, harrapatu egin zaitu buruan zertzen nuen azken tanto horretan. Oirazio galdu, baina sartu. Eman. Sakeakin ikusi dugu azken zatian min indizula, ezta? Bai. Sake aldatu du. Txokotik azia sakatzen da, ezkerra ez da gauza ondo eta gorra. Eta zure jokuan harrituta gatu geha, haze pelotakadak eman dituzuna, Bai, gozatu gaur, ondo gozatu ez. Nik uste pelota guztia gozatu dituzula, ez dakit bat ematekin disgustoa gatu zen. Gaur ondo, bila. Ta, gero ikusi zeure bai, zabalea bilatzen hasi zela bigarren zatian, mina, egigurenei hor txezulua ikusi diozu eta hoxe bilatzen. Bai, ezkerrak indena jasotzen zituen da zabalea, baina igual jaso zituen, baina saiatzeko. Buruz-buruko txapelketa ez da ohikoa izaten, holako txapelketak afizionatu mailan ez daude asko. Zuentzat, ze txapelketa mota da, berezi aldau? Bai, joder. Bai. Lehen haitu geha izenak errepikatzen, hor irabazi duen txapelketan, hor pelotari handiak azaltzen dira, eta Ekain, zure izenare, hortxe azalduko da hemendik horrela. Bai, eskerrik asko. Zorionak! Bai, eskerrik asko. Hortxe, Astigarrako pilotaria, eta, gu berriro ere beste atxeen alditxo bat eta bueltan gara.
Hemen txegara berriro ere zuzenean amezketatik, Josean Tolosa pilota txapelketen finala kontatzeko. Lehen finala joan zaigu eta bigarrena izango dugu laster gazten mailakoa amezketan. Pilotalekuak itxura bikaina, armaiak beteta. Eta gazten mailako pilotariak beroketak egiten, laster izango ditugu finalaren lehiaren jokuan. Beñat Senar eta Aitor Altuna. Hauen ibilbidea ere errepasatuko dugu, txapelketako ibilbidea. Eta epaileak baiezkoa ematen dienean, hortxe izango ditugu aurkezpenak eta lehen pilotakadak. Bi pilotariak nahikoa berotu dutela dirudi. Kotilleren azken hitzak entzun. Eta Senarrek berriko gorriaz jokatuko du. Altunak urdinez. Beñat Ataungo pilotaria da. Lapkekoa eta Altuna Tolosarra. Tolosakoa. Aurrera Tolosako pilotaria. Orantxe kantxa erdira aurkezpenak egiteko. Hortxe aurkezpenak egiten. Eta lehenengo gazten mailako, kaeten mailako finala oso politia atera da. Ea bigarrengo hau ere antzeko ateratzen den. Gutxienez, ezatu ederra hartuko genuke. Senar eta Altunaren artekoaz. Partida hau ere 18 izango da. Eta hortxe, aurkezpenak eginda. Kanpono airera. Ea, zein kolore erakusten duen. Gorria, Senarrek izango du lehenbiziko sakea. Iñaki ere etorri zaigu aldamenera, aurkezpenak egiten, partida komentatzen, nahiko lan hartu duzu Iñaki, gaurkoan. Mobila bidatzen, deneako ez du ematen. Badoa, finala, gazten mailako finala hastera. Iñaki, zer esan, nola aurkeztu di pilotari hauek? Bueno, Altuna, badauka, hemen ibilbide txiki bat, txapelketa honetan, lehen urtean final erdietan gontzan, eta, aurten finalean, Eta Senar, izan da, aurten ez txapelketa honetan bakarri, baizik eta, beste txapelketaten pixkat, sorpresa handi bat eman digu Beñatek, Beñat Senarrek, Atondarrak, txapelketa askotan egonda oso gora eta honetan ere finalera iritsi ondoren seguruna galtzeko aukerik ez dio emango, Altunari. Ikusi du. Tolosarra izanik, jamezketako sana dauka, ez? Sustraiak jamezketan. Sustraia hemengoa eta, jendeak, Hace tantoa, Senarrek txapagainan moztua Zabalera, 2 eta 8. Lehenbiziko atzean egin du, bigarrena Zabalean. Eta aipatu duzu hauen ibilbidea txapelketa honetan. Senarrek Uranga, Ormaetxe eta Salaberria utzi ditu kanpoan.
Ez, barkatu, Ugartemendia, Uranga eta Ormaetxe, Altunak, Salaberria, Salegi eta Zubeldia. Bueno, hor... Eta nahiko erraz gainea, Egia, bueno, aukera izan dute partida batzuk ikusteako, txapelketa honetakoak, eta final erdikoak, bai bat eta beste ikusi nituen, bueno, orain. Ormaetxeen aurkako final erdia Senarrek egin zuena, espektakularra izan zen, Ormaetxe pelotari asko jokatzen duen pelotaria da, ikusten da hemen, utzi ziola 14ean, baino, bueno, 13 ere joan ziren, eta, bueno, partida oso gorra izan zen. Bien bitartean, markagailua, hiru eta huts, Iñaki. Bai. Altunak zer esatu zenon? Altunak ere izugarrizko final erdia egin zuela, Zubeldiari bostean urtean, eta... Bai. Baina gaur partida oso gorra dauka Altunak, eta laugarrena, Eta Sakarekin gaitu duen lehenengoa. Ez dut ikusten, bueno, etxean jokatzen du jende asko, behira, ez dakit nola gestionatuko duen presio guzti hori, kapaz izango den lasai jokatzeko, partida, Ordur ikusten du. Finalean hobeto sartu da Senar eta 4 eta huts zuloa zabaldu du. Min egiten ari zaio Altunari, Altunak ezin du jokuan sartu, orain erresto bikaina. Ea, agintzeko aukera duen, baina Senarrek eskuin bizia du, bortitza du, Iñaki. Gozatu egiten. Bizia eta errez bukatzen duena, Indar handiko pilotaria du. Eta orain ezkerroman, bai. Txapa iruditu zaigu. Txapa da eta entzun indar. Lehenbizikoa galduta. Senarrek beste guztiak eginak zituen. Atzean bat, txapa gainean bat, sakez bat. Altunak bat galdua du eta oraingoz eginik ez. Bi botilero, Altunak. Bat ez garean bi, Oire berrikuntza dugu ba. Zagit, bi botilero, Zer daukego kaso horrein igual dio, inguruan? zein iko dio kaso, bat hau beste ahi. Biak berdina esaten nahiko ia, o bilar berdina esaten nahi balia bat nahikoa, Bai, bat Beloki pilota eskolakoa ardura honetako bat. Eta bestea zein du Aita edo? Aita. A ver. Lau deskanso, esaten nahi zaio, Aitari, botillora egiten nahi den Beloki. Bueno, bi pelotaria kantxan dira, eta Altunak Senar lehen sake atera lase ikusten dut, Beñate eta ez dakite Aitor Altunak, aber sake honekin ez eskuina. Ez du nahi bezala gurutzatu sake hori. Senar kantxa herrian hortxe zegoen. Bi paret, Senarrek atzera. Presaka ikusten dugu, Altuna. Eta zer izan da? Presaka, baina tanto egin dio, ez dakitando falloa. Senarri galdutako emango digu. Bai, galdutakoa ematea hau. Gainera etorri zaio, baina jasotzeko modukoa zen pelota hori. Ez dakite, urdur ikusten dut Altuna. 2 eta 4. Normala da, finala da, partida hasiera da, baina gezerdia atera gabe. 16 urte gazteak. Bostu pertsona, pilota lekun ikusten, etxean jokatzen, familia osoa, launak, eta nola ematen dugu hau. Bikain sakea, ikusi du... Iparetak, oso ona, tanto. Txapa baina moztu dio, Altuna hortxe zegoen, baina bizizikoan pelota hori, eta tanto, 5 eta 2. Bizi moztu du txapa gainean, finala bera bizi, hemen ez da lehenbiziko finalean bezala tanto luze hori, lehenbiziko tanto luze hori ez da hemen egon. Hemen diferentzi nabarmena biak aurrelariak dira, eta biak aurrean bukatzea joango dira. 5 eta 2, sakea berreskuratu du Ataundarrak. 2 eta 3, 5 eta 2, 5 eta 3, 5 eta 2, 5 eta 3, 5 eta 2, 5 eta 3, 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 5
Eta lasai ikusten da, konzentratuta. Badoa. Gurutzatua. Gainean, ozta gainean. Bolea zerasoan, Altuna. Agintzeko aukera orain. Atzera. Botera, Biak hortxe lauean elkarri oztopo egiten eta Sutaman hori ez da zaio eskuan ondo sartu. Kale, txapazpira. Eta hemen ikusten ari garena, tanto egindakoak eta galdutakoak begiratuta senarrari dela. Bai egindakoak eta bai galdutakoak jartzen. Eta Altuna oraindik galdutako bakarrarekin. Hortxe, taula horretan ere karpen gehiago nahiko du Tolosarrak. Badoa, sakera, haze sakea, haze restoa. Ez dute ba, atzean jokatu nahi eta aurrean bi pilotariak. Orain bai atzera buruz gain, bai. Senarrek eraman. Aukerako Altunak ezkerrez, guain eskubiz jarri. Eta esku nahi bezala, osatu. Sotamanos. Senarrek Osta, bi pilotariak hortxe lauean barruan. Eta gora, goiko koltsoia Altunak. Biak ikusten ditut, Bai. Partidutik kanpo, ze egiten duten jakin gabe oso ondo, Ez ditut ikusten oso partidutik kanpo ikusten ditut biak, Oso urduri, Eta gainera Altunak hortxe sorbaldan, min hartu duela keinu egiten du. Ezin jokua luzatu. Kantxa osoko finala da, baina lauean barruan sartuta. Eta Lauterdiko final bat ematen du. Bai. Altuna ikusten ez dakit, sorbaldan. Bai, keinu egiten ari da hor. Baina gehien bat ikusten. Arnaz istuka eta urduri eta tensio askokin, Senar ere ondo hasi da, baina dituzte batak eta besteak hiru lau aukera bukatzeko tantoa eta azken tanto hauetan Ataundarra ere, Altunaren joku nahasi horretan sartu da. Eta bi pilotariak nahastu eta ibiliz ezkigu. Eta berriro ere atxeen aldi amaitu ondoren kantxan ditugu Senar eta Altuna 6 eta 3 Ataundarrak sakea. Sorbalda ondo duela ematen du Altunak, ez du keinurik egiten. Airezez botera erantzungo dio, ezkerrez, erresto ona, oso ona gainera. Eskuine Senar. Orain bai atzeratuz. Boleaz, alduen egin du Altunak. Senarra biparet, engainatu egin du. Ungontan lasaitasun nahikoa aurkitu du tantoa bukatzeko. Altuna atzeraka etorria zegoen, engainatu eta biparet. Ez da, beste munduko bipareta izan baina, nahikoa. Ez, baina, nahikoa. Egindakoak Senarrek? 7. Ez, egindakoak 5, galdutakoak 3. Altunak ondoren ez du egin. 7 eta 3 markagailua. Atzean daugazula ondi asko, Iñaki. Atzean daugazula markagailua ondi askoa. Bai. Senar, sakera. Sakezaia, haze errestoa. Atzean zigortu nahi du Altuna. Ataundarrak. Berriro atzera. 6tik. Ezin. Bolea hori txapaztira. Atzean egindakoa. Ez dut ikusten partidun sartuta, Ez, izerdirik ere ez du batea. Zoragarrik egin ditu txapelketa honetan, baina gaurko hau ez dut ikusten partidun. Ja, Senar atxeen aldiaren ondoren bere jokura itzuli da, lasai pelota atzera eman, zuloa zabaldu eta ondoren amaitu. Eta horri etekin atera dio, berriro ere. Sake gurutzatua.
Errestoa kanpora. Sakez lortu duen bigarrena. Eta beste atxeen aldi bat. Jadanik 3. Iñaki. Ez da seinale hona izaten nahi. Ez. 9-3. Ez da gainea partidun sartu gabe ikusten dut, Aitor, Sorbaldakin arazoak, Bai. arazo bilatzekotan, edo... Ez dut uste beste partiduan bezala izango denik hain parekatxua, Oraingoz behintzat ez du ematen, zuloa zabaldu da, 6 tantoko aldea, baina hoi baino gehiago Senar lasai ikusten dugu. Bai, lasetu eginda ikusten Bai. dio, aurkariai, aurkariak ez dio la minik iten, minik ez balin bau iten, fallatu ezean nahiko. Altuna orain joken tantorik egin gabe, 2 galduta. Ingabe ondeikan, Finalean ezin sartu dabil, Tolosarra. Sakea berreskuratu beharko luke, gutxienez konfiantza pixka bat hartu eta finalari buelta emateko. Senarrek ez dio utziko ordea. Sakea gurutzatua, ezkerrez. Airearen bila Senar. A ber, orain dako aukera. Orain dako aukera, bai. Aprobetxatu egin du. Oparia aprobetxatu du, izan ere Senar aurrera egin sartu da eta bai, ez du ezker gantxo hori behar bezala gurutzatu. Pelota, a ber, bueno, bere pelota aurkitzera dikoa. Eta hortxe, Opariari esker, Altunak bere lehen tantoa egin du. Deja da zabalean. Pilota aldatu eta orain sakearekin mina egiten saiatuko da. Ikusi Senar nun jartzen den, hasieratik gainera airearen bila doala argi eta garbi erakusten du, konfiantza handia du bere buruan gan. Horrek ere ez dakit gaur, mani hori hartu dute, baino lehen pelotari onak zirenak engaino egite zuten, aurrera jun daigo alatzea, oatzean gatuta aurrera jun, Buen aurkariei akustea zer egin behar duen bentaja, gaurkariaren zat eta... Baina konfiantza izugarri izan behar airean, hor jarri eta... Eta begira, agintzen zeitun jartzen da Senar. Ezkerrez atzera. Altuna erabat defensan, Bai, ez dio, Sorbalan zerbait ikusten diote Altunari, ez dio ematen ezkerraekin bezagain... A ber? Zutamanos. Bueno, a ber. Ezin gozatu. Bildu pelota hori, Senarrek ezkerrez luzatu. Ona? Aze ezkerretxoa! Zona! Bueno, Altuna, a ver, lasaitu da pixkat, Bai, tanto hauek konfiantza emango di, Eta Sorbaldako mina esaten zenun, baino azkeneko tanto ikusita Iñaki hor ez da mina handirik. Argi gehatu da, eskusa batzela Sorbaldakoa, Ja, bueno, aztu eginda Sorbaldataz. Lautik ezker gantxoz, ederki jarritu, ederki markatu du. Eta Senar ikusten da, hau ez dago pausoak alperri egiteko, Ez. Bere burua ederki ezagutzen du, fizikoki badaki Altuna gehiago izango dela. Txarra, ona. Haze restoa. Ez du gozatzen Altunak. Aukerako pelota zuen. A ber, hoi. A ber, aire azan hori juteko ba, ez da joan. Lautik Senar, atzera, honek bai. Buen. Aukerakoa Senarrek. Eta ezin Altunak. Lautik pelota hori eman, galdutakoa, 3. Eta beste atxeen aldi bat. Orain bai berri berez, Sorbaldako keinua. Atxeen aldietan mugarik baldago, Iñaki? Bai, lau. Bai, reglamentoak bakoitzak lau. Bai, esan behar dugu, hasi gerala txapelketa pribatu, leheneko txapelketa pribatu izango dela federazioak atera duen reglamentu berriarekin. Reglamentu berri horrek aipatzen du pelotak ezin direla probatu, numeratuk daude, sakea falta da, sake pasa falta da, 4 deskanso dira,
bakoitzak aukeratu dezakenak eta tantorik egin gabe. Horiek dira berrikuntza beste askoren artean, batzuk. Oker ez da limanago, Altunak bere lauak eskatu ditu. Lau atxeen aldiak. Bai, ez naiz kontuatu. Bai, zerbait aipatzen izan, bai, dira, epaileak aipatzen dio, Zerbait izan, baino, harritzekoa, zenbat inpaztekoa. 10 eta 5. 10 eta 5 eta laurak eskatuak, 18 finala. Eta sakea Ataundarrak. Sakea gorri, badoa, Senar. Bi eginak ditu. Gine egiten ari zaio jokaldi honekin. Sake luzea, gurutzatua. Txapazpira, 3. Adibidez, hau erantzuna ez dut ulertzen. Osea, eskuinekin emateko erreza, eskarrakin jarri da, eskarrakin mina dauka sorbaldan, zeatik eman ondoren molestiaren bat dintzata dauka. Eta alare eskarrarekin jarri, eta eskuinarekin jartzeko erreza zena, eta konfiantza gabe ikusten dugu final horretan Altuna. Eta hori aurkariak beste baten, eman dugu, aprobetxatu egiten du. Pelota ezin gozatu dabil. Senar alderantziz, baina ikusten da ari garen bezala. Mucho, oso gana. Ate tantoa. Txapaganean ezkerra airea bikain ez du Heitxi eta tanto. Ze gantxoa, Bikaina. 16 urtekin ikasi du gantxo ikiten. Bai, ikasi eta nola gainera. Horrein dela urte batzuk imposible zan ikustea, Bai, egia da. 16 urtekin olako gantxo ikiten. Guain berriz ikuste. Ozena bat urte, Hoixe ikasten dutela era da, pelota eskoletan. Aire berriro, ezkerrakin, ondo. Senar atzera. Senar askatu da, Bai, askatu da eta nik esango duke. Ez da aprobetxatuko. Konfiantza guztiarekin dagoela. Segi. Orain aukerako Altuna. Bai, a ber. Txapagainean moztu. Ez da ere, baina. Bai. Tanto, eman. Atzean egindakoa. Amairu eta 5 eta nik uste tanto honetan final guztia ikusi dugula. Altunak aukerak izan ditu, ez du bat ere asmatu, baina bat ere. Eta Senar berriz. Tanto honetan ikusi da. Bere jokoa egiten. Altunak aukerak eduki ditu, ez da aprobetxatu, eta azkenean Senarrek berarentzat. Atxeen aldian, oraingoan. Eta hon zeinik eskatu da. Hoixe dokatzalantza ba. Bai, eske, ez dakit, lehen aipatu duzu, ondo anotazioak onak dituzu. Nei lau irutu zaizkit. Onak dituzu anotazioak. Bai, Senarrek eskatuko zuela esango dugu, eta listo. Horrela, konponduta. Eta hoxe, beloki ikusten dugu Altunari, bizi pixkaten. Eman nahian. Baina burumakur, Tolosarra, burumakur. Bai. Eta markagailuaren pixua, soinean duela. A ber. Jendea, itxoiten do. Jendea gotxu dago, bai. Altuna ikusi nahi du, eta ez du ikusten, amezketarra izanik, hemen amezketarra asko daude, eta txalo egiteko irrikan dago, nire ustez jendea, baina ez du aurkitzen arrazoirik. Final honetan. Zutamano, zerrezto politxa. Ea orain. Ez du gozatzen ba. Hoi ere. Eta Senarrek aukerako beste ben. Ederki gozada txokoan. Artista Ataundarra. Airea joateko. Pelota.
oso ondo jokatzen ari da. Beñat Senar. Eta markagailua horren islada da, 14-5. Eta final hau bizia da, pilotakadek tantoek ez dute asko irauten, beraz pelotariak ere ez dira asko nekatzen. Eta azkar doa finala, gazteen mailakoa. Sake zaila, eraman. Atzera. Oi, botea joteko da, ala ere, no? Golea, zabaldu, iritsi Altuna eta Bildu. Haue? Orain zer, atzera. Ez da, Aukerak Altunak, ea zer egiten duen. Noa! Gora, ez dago finalean. Hementxe ikusi dugu. Ezin sartu partidu, bukatuko partidua, Era bat, janda dauka. Morala, Senarrek Altunari era jandio eta 18-zirako 3 tanto, 15 eta 5. Pena final hau, Final, bueno... Bai, pena Altunak ez duelako, ez deulako ikusi Altuna bere ematen. Final honetaz, eta Altuna ez du ikusten, sartuta finalean, Baina gazteak dira, eta bai, hauek... bai. Zabelakoak egitea, ez egitea izango zen arrela. Beteta, etxean, 16 urtekin, zaila da, zaila eramatea, argi do. Senar, Rairez, ezker gantxoa, bikaina. Gozatzen ari da. Ataundarra eta publikoa ere bai, jokaldi horiekin gozatzen. Amasei eta 5. Historia handi gabeko finala ikusten ari gara, lehenbiziko finala esan dugu, bikaina atera dela, bigarrena. Bai. Ez da hain bikaina. 16 eta 5. Uste nuen 17 garrena zala, bale, 16 garrena. Hoi denoak, nolikoa. Bueno, mira, eman. Senarrek atzera. Senar bai ikusten dela, lasaituta, eta... Sotamanoa. Zailo, iesi ingo, final hau ja Senarri, Ez. Buelta handia izango litzateke hori. Altunak bikain. Ezker gantxoz, oso, zabalera. Erreza ematen du, Iñaki, baina ere egin behar da hori. Bueno, orain deskanso eskatu beharrean, pelota behiratu, 3garrena, 2garrena, ura pixkat, 6 eta 16. Pelota aldatuko du Tolosarrak. Aurrera Tolosako pilotariak. Eta hoi bezala, Senar lasai dago, 6ko kuarro horretan, aidez erantzungo dio. Ez ditu bi pauso alperrik emango, ondo kolokatua, konfiantza handiarekin. Bai, oso ondo, claro. Hoi zan, bueno, vale, ondo bukatu. Ederki, txapagainan moztuta, Altuna. Hoi esat aipatzen duenik, bentaja hori ematea aurrelaria sakean, Osea, sakea egiten Tijuanari, argi uzten badiozu aurrera joango zehala, eskuine atea eta, bueno. Hementxe ikusi dugu. Bai, eta aukera eukidu, aukerako pelota zan airera juteko, baina botera jun da, bueno, ondo bukatu. Orain zabalera, edo nora ateratzen duen, gurutzatua. Aireak entzen dio mentzat. Gurutzatua. Eta orain? Azerreskoa. Ja, ez dut ulertzen. Bueno, hori airea zan, Altunak zabaldu, Senarrek bildu, baina kale, bole horrekin, ez dago konfiantzarik. Eta ja, hauen zer. Atzean 17garrena. Senarrek
eta txapela tanto bakarrera. Bueno, eta Senarren azkeneko sakea, Eixier. Katxaloak, jendearenak, hori erakusten dute, final handia jokatu du Ataundarrak. Aurkaria ez da bere mailan egon, eta markaoiak horixe erakusten du. Atzera Senarrek. Zuloa zabaldu, goiko txapa, eta amaitu da. 18-7. Altunak egin duen kalearekin. Gazten mailako finala amaitutzat geratu da. Eta aldamenean gonbidatu berezia ez da entzuten kasketatik, beraz hola moldatuko gea. Txapelketaren izena amezketar baten gatik dator eta beraxi daukeu. Josean Tolosa aldamenean, atxaldeon Josean. Arratsaldeon bai. Lehenbiziko finala oso politia ikusi dugu, bigarren hau ez zain politia, ez da? Bueno, aurreneko oso ona izan da, atzeren fisikoa eta indarra nagusitu, tanto batez, baina azpeitiarrak hirureneke oso partidu txukun eta dotorea jokatuta. Eta bigarren hontan berriz altura batek, altuna asko baita, mezketan, altuna batek. Pixua du abizen horrek. Pixu pasaratuta etxea. Ataundarrak, Senarrek, fisikoki hilagoa, etorrigoa, eta beste gogortasun bat eta golpez da gehi izan dek eta denen gehi izan dek eta pasara desente amantzio. Eta hirugarren agatzaigu, Ibizarreta Urbieta, izen politiak dira hauek afizionatuetan. Ia ofizio handiko pelotari, Ataundarran Ibizarretare gaztea izan gati ofizio ikeragarri, oso ondo iteura pelotan, baina betikoa. Askotan zehozaren falta izate bat, baita eta honek golpez da mugatu xamarrak gelditzen ahidek, hogei urtelako, baina pelotan oso dotore jendik. Eta Urbietareia veterano bat afizionautan, honek ia generazio desente pasaizkikia, baina haue pelotan ine, datina, ofizio daukena, eta maizu batzuk, maila hontan. Beste final bat ekarriko izuzgoa, Josean, 22-17 bukatu zen, Julian Arretegiren aurkakoa, 1989koa. Emeretzi, bai. Xaltonei izango jo orduntatuak okerrek. 89. Eskuko min Hortan arrazetik, Hola gauzak ez dilako azten, bai. 30. edizioa da urtengoa, horrek esan nahi du denbora pasa dela, Josean. Baina horitzapen azta aztuko. Horitzapen ikeragarrik eta arronatxeok, txapelketa hue nahi zena eramateatik, beste urtetan zeat eta eskarrak eman berrezken beti goatzen hau, beste lan ikezuenagatik, ekipo guztigatik, Xalton hasi eta gainontzeko guzti. Eta gaurre oso dotorezio frontoia, erababeteta, eta hemen inguruko pelotari asko izan dituk eta horrek laguntzei, baina gaur giro aparta zegoen eta urte asko kandezanekin. Josean Tolosa, gozatu zuk ere, txapelketaz, eta gero ere lanean ikusiko zaite hor sari banaketan. Gozatzen nahi nauk eta gozatzen segituko eta beste urte askotan hori da, eta seinala txarra izango. Gu katxen alditxo bat hartuko dugu, orain diokenez, ez dugu hartuko, eta esaten ari garena, Josean Tolosa txapelketaren kontaketa zuzenean egiten ari gara amezketako pilotalekutik, larrunarritik, eta gurekin gazten mailako txapelduna daukagu, Senar, Beñat Senar, Ataundarra, eta zorionak lehenbizi. Eskerrik asko. Finala, ez da zaletu nahi genukeen bezain politia izan, zu kantxan, ez dakit horrei fijatu zen, baina garrantzitsuna zutza txapela irabaztea zen eta helburua lortuta. Nik ustet, igual, fallo de xente ditu labiok,
hor aurren ekiboka bingabiok, eta tantoa gure izan barreko beste eman ez, eta alde hortatio fallo batzuk ondi eta ikustentzako ez da inpolitu izan. Partidan zati batzutan lauterdiko final bat ematen zuen, biok hor aurrean sartuta, nahastu eta atzera ezin luzatu zibilizate, baina gero zu bai, luzatu duzu eta hortxe abantaia hartzen zentzea. Bai, ni uste hor beak ezkerrakin besagain hartzen zutenen minik jentzitela. Kontrakantxa abialtzen zuten da hor kosta jentzitaten ez, pelota atzea atatzea eta hor asma bindu mine jentit eta kosta jentzita pelota atatzea. Josean Tolosa txapelketako txapelduna. Zesan nahi du horrek. Bai, bueno, Izen handia esan dira. ez dakit ez, txapelketa politia jogatzeko, guztua etorri gira jogatzea, idaztea tokau da eta guztua. Ba, bainat, zorionak eta gozatu txapelaz. Bai, eskerrik asko. Ba, hortxe izan du gazten mailako txapelduna eta orain bai, atxeen alditxo bat hartuko dugu eta berriro hementxe izango gara, azken finala kontatzeko Amezketatik.
Itzuleran gara, bueltan gara, amezketatik, zuzeneko kontaketarekin, Josean Tolosa txapelketaren finalen kontaketarekin. Eta nagusien mailako finala astera doa. Kadeteena jokatu da, gazteena jokatu da, eta orain nagusien txanda da. Iraitz Zubizarreta, gorriz izango dugu Ataundarra, eta Urdinez, Jon Urbieta Asteasukoa. Final nagusiko bi protagonistak, orain pelotak probatzen aizaizkigu kantxan, eta laster hasiko da final nagusia. Gazten mailan, aurreko finalean Beñat Senarrek irabazi dio Altunari, eta kadeteetan orain arteko finalik politenean Lizeaga nagusitu zaio Egigureni 18 eta 17. Bi pilotariak hortxe, kantxan ditugu. Zubizarreta eta Urbieta, epaileek dei egin diete, pelotak utzi saskian, eta oraintxe, kantxa erdira joango dira. Jendea agurtzera. Hortxe txaloak. Aurkezpena. Eta txapelketako ibilbidea errepasatzen ari da. Iñaki Pérez Leudate antolatzaile taldeko kidea. Zubizarreta aurkeztu dute, orain Asteasuko pilotaria. Eta aurkezpenak egin ondoren, txampona airera bota. Eta jokuan hasiko da. Josean Tolosa txapelketako azken finala. 2019ko azken finala. Ze kolore erakusten digun txamponak. Urbietak. Sakea, Urbin. Eta hortxe. Epaileak botileroei lau atxeden izango dituztela Sandie, eta bakoitzak lau atxeden izango ditu, eta final handia astear dago Iñaki. Bi pilotari gazte bezain beterano, esango genuke. Zubizarreta bintzat Zubizarreta ematen du bere gaiengatik ematen du bizitza osoa damakidula Zubizarreta ikusten, Nik beteranontzat botako nuke Zubizarreta ere, Eta kantxe erditik aterako duzakea Urbietak. Lauean pote, gurutzatu, aire sartuko da. Errezto ona. Motziatu zaio pote hori, Asteasuarrari eta Ataundarrak agintzen jartzeko aukera. Bi pilotariak hemen ere lauko koarro baten barruan, ezker gantxo bikaina. Bikaina, Zubizarretarena, eirez egindako lehenengoa. Nolako pelotariak diteu hauek, Iñaki? Barkatu? Nolako pelotariak diteu? Bueno, Irez Zubizarreta oso ezaguna, pelotazaren artean, txapelketa guztitan nahiko gorak ebiltzen dana, aspalditik gainea, nik esango nuke, bai kadetetan, bai gaztetan, eta gaztetan ja jokatu izan duena seniorretan, txapelketa askotan. Ez da, bere golpea ez da nabarmena, baina bere teknika bai, eta, eskuz banakaka oso ondo moldatzen dana, eta Jon Urbieta, Gipuzkoako txapelduna,
bueno, eskuz banaka oso ondo moldatzen den pelotaria, eta, bueno, bereak ematen dituena, Baina, bueno, halako lekutari iristen ganean, lehen ikusi dugu, presioak asko egiten du, eta presioaren gestioak, gestionatzea, bueno, oso importantea da, ez? Da, Zubizarreta, final askotan egonik, presioa seguru ja dakiela gestionatzen, da Urbitak, bueno, ikusiko dugu, gaur zer egiten du. Ikusi dugu, Zubizarretaren jokoa zein izango dan, sake errematean, bigarren tanto hau, txokoan utzita lortu du, Ataundarrak, eta horretxekin saiatuko da, 18 iristen izan ere final hau, ez da 22 izango, 18 Zubizarreta. Urbietak Txapazpira, Kale. Galdutako lehen bizikoa. Goleaz Txapazpira joan zaio Asteasuarrari. Eta ikusleak lehenbiziko finala bai, gozatu dute, bigarrengoan ez horren beste, ea hirugarren honetan. 3 eta huts. Sake gurutzatu atzeraka Urbieta, aukerako Zubizarretak, airez, Txapazpira. Erreza ematen zuen, baina gaine etorri zaio eta... Bueno, aipatu behar dut ere, atzo iretz Zubizarretak izugarrizko partidua egin ondoren Belezoko txapela eraman zuela. Eta ez, edo zein aurka, aurki debutatuko duen Iker Salaberriaren aurkako partidua izan zen. Zubizarretan atzean kriston laguntza auki zuen, pelotari honena izendatu zuten, Urriondo. Eta, bueno, Iker Salaberriaren lagunak baetzun bere una euki, Iker Mariazkurrenak, eta behar bada hor egontzen partidua, baina, bueno, aurrean oso lehiatu da, partidua. Eta gaur berri hemen, beste final batean, Oraingoz aurretik, baina sakea lehen aldiz, hasieraka bere izan da, bigarrengo sakea Urbietak. Airez, Zapagainan utzi, Zubizarreta iritsi, atzeratu, aukerakoa, Asteasuarrak, atzera, Goleaz. Defensan Zubizarreta Goleaz, ederki, Asteasuarrak ezkerra ezer egingo du, jokaldia ez, atzera. Aukerakoa, gurutzatu, ez du gozatu nahi bezala, baina berriro ere aukerakoa, orain ez du aprobetxatu pelota hori, bi pare Zubizarretak elegantea, eta ez iritsi. Iristeko mokua zan, Urbieta, jaieta bat. Golitxa Ataundarraren azken tanto hau, defensan ibili da, denbora gehien, eta aukera izan duenean, bere doaiak erakutsi ditu, ez du barkatzen. Ezin zaio eman aukera bat baino gehiagorik. Eta Josean Tolosak esan digu, Zubizarreta pilotari polita dela, puntakoa, baina, hoxe, agian, kolpe pixka bat gehiago izango balu. Begira, hortan ere, bi gauzatxo esan nahiko dituzke. Ezin altzaio aukerik eman behar afizionadutan txapel guztik irabazten du nahi. Zeratik, txapel afizionadutan golpekoak, sen handikoak, teknikoak, denak pasatzeia. Eta, txapelak irabazten baldin baditu, bidean ere oitakoak auki ditu, Eta ezakit, nik hortan beti... Arek aukeran ingurun ez du itzein, esan du pelotari bezala zertzerakoan,
Bai, agian utxunea hortxe duela, baina Bai. horrek ez dauka loturarik, Bai, gero bueno. enpresek hartzen duten edo ez duten hartzen erabakia, hori ja beste historia bai. da, eta Baina, bueno, Bai, egia esan da, zure galdera erantzunez, noski, afizionatu mailan txapela irabazten duenak, Hori. logikoki jauztia emateko aukera izan beharko ez luke. dakit ze txapela faltako zaino, zure zarretari afizionatu mailan. Baino... Jose Sake. Antolosakoa kenduta, ez dakit asko zeio faltako duenik, Zeratik, Antigokoa irabazita do, maila bine bai, Diario Baskore bai, Lezon, Urretxu Manaka, Soroa, Zumaian, Lezaman, hola, gainetik esan data gogoratzen aizenak, hoiek gutxinez, eta seguru beste batzuk ere, Eta Jose Antolosarena ez duzu aipatu, orain joken ez duelako irabazi, baina gaur amaitu Ez du irabazi nagusi mailan, Nagusi mailan, bai. Gaur behar badaukiko du aukera, Hori da. Oraingoz bideo honetik doa, 6-1. Atxeen aldian bi pilotariak. Eta sakez bi eginak ditu jada, eta ondarrak. Kantxara badatoz. Eta harritu dutena, final hau 22 izatea, Iñaki. Ez, Jose Antolosa txapelketan final guztik eskuz banaka 18 dira. Bai, bueno, behar bada bere garaian, orain dela 30 urte horra jarri zuten, orain dela 30 urteko pelotak etzian berdinak, gaurko berdinak. Baina gabitan arte final luzeia Bai, Xaltoni entzuna, no? Atera izana 4 ordu jokatu ondoren. Hori da. Eta 22 izango balira, behar bada 5 ordura ere iritsiko zian, garai hartan da. Bueno, gaur egunean zaila pelota hauekin. Bipareta, barruan da. Txokoan orain, hace tanto. Txarra mandu, bai. Nagusi. Baina, epaileek kanpoan esan dute, Ezin da proiektu. Esku altxadu. Zaila, bai txarra izan da, epaile Bi ona eta sei, daukagu, bai, txoperena bai. epaile ona da. Eta epailei, errespetua zortzaie. Zubizarreta hortan, esan behar dut hemen, eta denak entzuteko, protesta gutxiko pelotaria da. Eta errespeto handikoa ere. Zuela ikusi esan dio eta barkamen eskatu dio. Bai. Sakea Azteazuarra bentzat. Ea ba, kartea, pistea, lortzen duenz, 2-6. Kantxa erditik, eskuinez, aterako du Saka. Badoa Jon. Zutamanoz, Zabalera doa, pelota zaila, Zabaletik Zabalera, baina txokoan ez, kapazia, Zubizarretak. Eta hor takoekin arazen bat badula ematen du. Emateko pelota zan. Bai, takoak utilleroa kentzen ari zizkio. Nahi bezala dominatzen pelota eta horretek molestatzen zion. 3-6. Kerre, errestoa. Zutamanoz atzera. Airez defesan, Zubizarreta. Oleaz, estu gozatu, Zutamanoz Zubizarreta. Orain aukerak batxokan utzi. Oso tanto. Ze teknika, Oso utzita txokoan. Gerturatzen uzten. Ez nik usteten
Zubizarrenak bere egiten badu asko bideratuta daukala, final honetan. Favorito argi bezala. Baina, bueno, Urbietak erakutsi egu txapelketa osoan, azken tantur arte, ba, bueno, hor egongo dela, eta ez du markatuko aukera ematen badiote, Zubizarreta agintzen, erasoan, ez du zabaldu nahi bezala, baina kantxa erdian geratu zaion pelota horrekin Airez. Airez lortu duen laugarrena. Bai. Barkamena eskatu dio Urbietari. Ez duelako nahi bezala Bai, ez daiz konturatu. gozatu. Zubizarretaren zenbakiak oraingo, sakez 2, Airez 4, Biparet 1, galdutakoak 3, Urbietak, galdutakoak 1, egindakoak 0. Ba, 0-kin ez du partidik irabaziko, Lehen bigarren finalean antzeko zenbakiak ikusi ditugu partida hasieran eta badakigu nola bukatu den. Airez erantzungo dio. Urbietak ondo erantzun gainera eta Manu Zubizarreta atzera. Zerraiz. Ona. Eta ezin zer horman itxatxia zikoan pelota hori. Atzean egindako lehenbizikoa. Bi pilotari hauen ibilbidea finalera iritsi aurretik Iñaki. Ibilbidea, Hementxe daukagu. Zubizarretak APZ-etxea, Uribe, Esposito. Ez ditu kanpoan. Nazabalek, Urbietak, Nazabal, Ruiz de Larramendi eta Karregal. Zubizarreta Ez dira sakera. nola nahikoak, baina bueno, hau finala da, Hemen ja, bi honenak, bata ustearen ondoan. Eta momentuz, pixkat hobeto jokatzen Zubizarreta. Ederki! Zipan txarra. Politia zenba, Jon Bai. Urbietaren jokaldi hori goxo txokoan, zabalean uzten saiatu da Asteasuarra, baina txapara joan zaio eta galdutako beste bat. Eta lehen finalean atzera jotzen zuen pelotari bat ikusi dugu. Bai. Ederki gainera, gozatuz, Lizeak erakustaldia eskaini digu. Bai. Bigarrengoan Senar saiatu da eta tarteka gortzen zuen. Hirugarrengo honetan bi pelotariak hortxe, aurrean, eta oraingoz ez dago atzeko joko hori. Ez dia boteretsuak, ez bat eta ez bestea, lehenengo partiduan 15 urteko metro bat 89ko mutil puska Lizea bezala, harrek dauzka doainak ikusi ditugu, ze doaina dauzkan, Bigarrengoan etzeon horrelako pelotaririk, aurrelariak biak, eta Senar ikusi du partiduak gutxi eginda, ez fallatukin partidua bere ganatzeko errez zaukala. Eta hirugarrengoan ere, ez dira boteretsuak, eta hauek ere, seitik aurrera, jokatzeko moduan izango dira, eta albaldin baute bukatu. Airez gehienean, bai erasoan da bai defensan. Eta Otiro lanetan Urbietak anaia dauka. Bai. Beste pilotari handi bat afizionatu mailan, honek ere nik uste dauden txapel gehienak iraztiak izango ditula. Bai, gehienak, oso gaztetik hasita, kadete mailan ja despuntatu zuena, eta gaztetan nagusikin jokatzen zuena, eta nagusitan, txapelketa gehienetan oso gora txapela ez baldin bazan, Eta Zubizarretak berri ere Airez goxo txokoan utzi,
Ederki dominatzen du jokaldi hori. Lehen Zubizartaren gatik esan bali mazu, jauzi egiteko eskubidea irazi ote duen edez. Xabierren gatik, Urbietan gatik ere, gauza bera, esan genezak ez da inaki. Bai, aipatzen nuen, bueno, despuntatua, ja kadetetan despuntatu duena, gaztetan ere nagusikin jokatu izana, eta nagusitan, txapelketa gehienetan oso gora egoten zana, txapela ez balin batzun irabazten, eta bueno, azkenean, oso afizionatu honetan gelitu zen, da doain askokoa, Aurrera kadatu abion. Esan behar da, jokatzen nahi dana, bere anai zaharrena dala, Asko uste dute. Bai, alderantziz. Alderantziz, hori da. Mira, orain guan egin du. Orain bai. Egindako lehenbizikoa. Astea Suarrak egin duen lehenbizikoa 4-11. Ea, zuloa isten duen, buelta ematea zaila da, baina orain joken finala dago. Zubizarretak pasadio pelota Urbietari eta badoa. Sake ateratzea. Urbieta seiterrian, Zubizarreta seiterrian. Airez erantzun dio. Sotamano. Ezkerra Airez, ez du, zabaldu. Atzeraka. Ederra, txokoan dejala, bigarren guan, beti zegoen, bakaileari ere bai. Zubizarretak, hoxe falta zitzaion. Ritmo handia, partiguan aurrean, irutik aurrea jokatzen, ritmo handia, eta guztet bata, nahiko fresko duzen zaio, eta Jon Urbietari lanak pilatuz. Pero atentzioa ditzen duena, Jon Urbieta atzerakan nola etortzen den. Bai, denbora pixkan irabatzez. Bai, pauso gelda, zaila da, hain pauso geldoa egitea. Ez da erreza izaten. Eta finale Urbietan ere erakutsi zuen. Bai, finale erdietan pixka gehiago. Bere honetik atea zuen bat baino gehiago nik uste. Badoa, ataldarra. Airez. Aireren bila gurutzatua, Ederki. Gurutzatu. Biparet. Aukerako Urbietak. Txokoan, hace tantoa. Hace tantoa, Zubizarreta egia esan da. Zenbat dauzka eginak, Zubizarretak? Eginak, orantxe kontatuko diteu, 9 eginak, 3 galduak. Eta era guztietakoak egindakoak, sakez bi, Aire 6, dejadaz bat. Gutxik ikosteia bi paretak egiteunak, Bai. Dena gantxoa eta parada, bolea, eta... Jokaldi arriskutsua. Bi pareta batzuk ikusi ditugu gaur, Bai. Eta ikuskizun eskaintzen ari da, Zubizarreta... Bai, doainak dauzka eta, ez du ikusten aurkaria, txapelak entzeko mugu aurkaria ez du ikusten gaur, eta, lasai jokatzen, bere jokua egiten, eta, oso. Aukerakoa berriz, eta manoz ezkerrez, oraingoan atzera. Oleaz defensan. Urbieta. Pelota zaila, txokoratu egin zaio, orain zer egin nahi izan du, nik uste, haseran deja da, gero bi paret eta azkenean ez bat eta ez bestea. Txapaz dira. Ez ote dute deskansorik eskatuko, jakingo du Xabier Urbitak, bira, epaileak esan die. Buena altxada. Baina, denbora, orain txe eskatu du atxeen handia. Eskatu behar zuen, 14 jun arte, aukera eukiaz, Joan zaigu, Iñaki mikrofona hartuta.
Kantxa erdira. Eta hortxe, ikuslei, ohar bat ematen, galdetuko du, ea ze esan duen. Zaitu entzun. Ze esan diezu, entzule? Ze esan diezu, entzulei? Entzulei ze esan diezu? Normalki entzuleak etortzen dira ikustea, txapelketa Entzulei, normala, barkatu, ikusle pelotatzalei. Eta pelotarientzat, importantena da txapela jaztea, momentu hori, beste kiroletan oso une garrantzitsua den hori, pelotan ez da Alde ite dutela. denak alde ditute eta uste die pelotariei eta txapela jartzen bakarrik, atzo de gertatu izan, txapelketan, da gelditu ginean 30 ikusten nola jartzen zuten txapelak, Horrek esan nahi du, tita ingarreko ekitaldia izaten dut, baina Bai, antolatzaileok ere bai. egokitu beharko zuen. Sakera, Zubizarreta. Eta sake zaila zen, gurutzatua. 15. tantoa, ez du sake hori eskuan sartzea lortu Asteasuarrak. Eta 15-4 badoa, finala poliki, baina tarte handiaz. Eta azken bi final hauek Azkarrikoa, gaurko eguna, Jaialdia, pelota eguna, gaurko jaialdia azkarrikoa, Azpira Lehenengoa oso pasata. partidu borrokatu izan da, bigarrena ez hainbeste, eta hau ere ez ematen momentuz, hala izango denik. Ara, eta txapaztira, ja bueno, gauz polita egin nahi zuen, gauz politxegia. eta, bueno, horrek esan nahi du oso lasai dagoela, Bai. horrelako gauzak egiteko. Zabalean dejada elegantea dotorea egin nahi izan du, baina txapazpira joan zaio Tanberrari eta sakea Asteasuarrak. Badoa. Sake ateatzera. Lauean, bote Zubizarreta sota manoz, txapa gainean da, arriskutsua. Atzera. Urbieta. Botera jarri eta gustatu nahian. Sota manoz, Zubizarreta defensan. Eskuinez, naiz ezkerrez, baina ezkerrez txapaztira. Kale. Galdutako 5. Eta 6. tantoa. Jon Urbietarentzat. Pelota itzuli dio, Ataundarrak, Asteasuarrari. Patxagan, Jon Urbieta. Konzentraturik. Badoa. Kantxe erditik, sake ateratzea. Behartzanako pilotaria. Zabalera. Potera, baina airez ez da sartuko Urbieta. Baina atzeraka dator. Epaila ere ia jodu. Asko mugitu epaila. Orain airez txokoan. Zubizarreta iritsi, atzeratu. Azte. Zabalera nola eraman duen dotore bolea horrekin. Eta deja da egiteko probestu Zubizarretak. Deja da honekin 16-6. Eta martantoko aldea 18 partida, alde handia da. Finalak kolore gorria dauka
Eta atxeden aldia. Eskatu dute Asteasuarrek. Ez jokuan sartu Zubizarreta, nagusi izan da hasieratik eta lan zailak tokatu zaizkio. Zubizarretak lan zailak jarri dizkio Urbietari. Amasei eta 6. Aholkuak entzuten, bi pilotariak, botilleroak aldamenean dituztela. Eta pilota zaleak zain. Noiz itzuliko kantxara. Finalari jarraipena emateko. Bi pilotariak kantxan dira. Horatu. Josean Tolosa pilota txapelketa zuzenean. Ematen ari garela amezketatik. Lehen bi finala jokatu dira, kadete eta gazte mailakoak. Lizeaga eta Senar irabazle, orain hirugarren finala, Zubizarreta 16 eta 6. Urbietaren aurretik, nagusi. Jaun eta jabe finalean, sake luzea da, luze egin, bai, pasa. Eta hori, galdutako pelota da. 7 eta 16. Sakea luze egin, Iñaki, eta hori, kale, galdutakoa. Bai. Bueno, Eginak baditu, baina galdutakoak ere, 6 dauzka, ez Zubizarretak. eskerrak. Galdu ditut 6, 6. Urbietak 3 galduak. Zazpitik 6 galduak. Ez. Zazpi Iñatik, Ez. Urbietak zazpi tanto dauzka. Bai, hori da. Zazpi horietatik 6 Zubizarreta galduak. Eta bat, beak, txapagainan egindakoa. Hortxe dago, egindakoetan dago koska, eta hori Zubizarretak bere alde daukan koska da. Ez. Oraintxe ezker gantxo hori, txapaztira Urbieta. 17 eta 7, azken sakea. Zubizarretarentzat eta aurtengo txapelketako azken sakea izan daiteke. Ondoren, sari baraketa ekitaldia izango da eta azkenik, emanaldia amaitzeko azkenik, irabazlearen hitzak, txapeldunaren hitzak entzune ditugu. Badoa, Zubizarretan. Sake gurutzatua, zaila izango da, bote prontoan eraman. Aukerakoa Zubizarretak bi paret, iritsi egingo da Urbieta, bildu pelota hori, eta tanto. Txapagainan moztu du, txotxe egin du. Ezker Arman, eramateko pelota zen, baina ezin altxa, Ataundarrak. 8 eta 17. Eta Asteasuarra berriro ere sakearekin. Ez du etxi nahi, ez du finala amaitutzat eman nahi. Naiz eta aldapa gora daukan. 8 eta 17. Badoa. Zotamanoz. Atzera Urbietak. Ezkerra irez. Zubizarreta. Motgatu zaio pelota hori. Bolea, Sketxi. Deja da. Txapaztira. Zabalean deja da egiten saiatu da, baina txapaztira joan zaio Zubizarretari. Bukatu egin edu finala. Ataundarrak. Arriskatu berra lima da, arriskatu. Pelota aldatuko du.
Urbietak. Naiz eta aurrekoa ere. Berea zen, berak aukeratutakoa. Ez zaio gustatu dirudienez eta orain beste pelotarekin 10. tantoa eskuratu nahi du. Badoa, sakera. Sotamanoz errestoa, ona da. Ezkerrairez. Atzera Urbieta. Golea, txokolatu. Ezkerrez jaso, aukerako Zubizarretak txokoan utzi eta azkena izan daiteke eta azkena izan da. 19 Zubizarretak irabazi du 2019ko Josean Tolosa txapelketa nagusien mailan, beraz zerrenda horretan Zubizarretaren izena agertuko da. Iaz Joritz Egiguren Tolosarra izan genuen txapeldun. Aurten Zubizarretak bere izena jarri du hortxe. Final, ez da final politia izan, baina 18 eta 9 irabazle. Urbietaren zenbakiak, bat egina, 4 galduak. Zubizarretak, honek batez ere koska egindakoetan markatu du. Sakez 3 eginda, Airez 7, Dejadaz 2, bi paret bat eta atzean bat. Galdutakoak ere dezente. Azkenean 8 galdutako. Eta lehen Iñakik esan duen bezala, tita batean sari banaketa ekitaldia egingo dute. Publikoa frontoitik joan aurretik. Pilota zaleak hortxe ditugu. Zain eta sari banaketa ekitaldi honetan. Josean Tolosa bera izango dugu. Txapelak txapeldunei jazten. Kazetariak ere hortxe ikusten ditugu. Atariako argazkilaria. Prest denak. Lehen bizi kadetei emango dizkie sariak. Txapeldun orde Egiguren, baina txapeldun izatea zeukan gazteak, 17an gelditu da, tanko bakarrera, 17an egin dute, eta hor Lizeagak amaitu du finala. Ekain Lizeaga, kadete mailako txapelduna. Hortxe, Josean Tolosak jantziko dio txapela. Eta hortxe irudia. Altuna erremontista aldamenean dutela. Kadeten mailako txapelduna. Ondoren gazteen mailako finalistek euren saria jasoko dute. Aitor Altuna, Tolosarra. Ez da gustera egongo gaur egin du finalarekin. Ez du jokatu nahiko lukeen bezala. Eta galtzaile geratu da 18 eta 7 emaitzarekin. Txapeldun orde, hala eta guztiz ere, ez da gutxi. Eta Senar zaletuen txalo artean,
Honek bai, honek final handia jokatu du. Eta hortxe Josean Tolosa jantziko dio txapela. Ataundarrari, bi ataundar, beraz, txapeldun gorkoan. Astigarra dauka, hirugarren txapelduna. Eta Tolosa aldeko bi pilotari, azpi txapeldun, beste Azpeitiarra. Azte txalo zaparra da, Senarrek. Eta hemen, nagusien mailako txapelduna eta txapeldun ordearen sariak. Jon Urbieta, azpi txapeldun. Txaloak, Askaxoarrarentzat. Izartak ez dio. Aukera handiegirik eman finalean. Baina finalera iristea ez da gutxi. Eta nagusien mailako txapelduna 2019ko 30. edizio honetan, 2019 jokatuen edizio honetan, Ibizar eta Ataundarra, Josean Tolosa jantziko dio txapela. Zuamen dio txapela jantzi, argazkia atera. Eta basan duguna, pilota zaleak. Eran joken aukietan. Eta orain denek batera antolatzaileek, finalistek. Argazkia aterako dute. Eta argazkiaren ondoren nagusien mailako txapelduna izango dugu ondoan. Galdera batzuk erantzuteko. Eta Zubizarreta izango dugu Laster ondoan, elkarrizketa egiteko. Hortxe, argazkia ateratzen, finalista guztiak, antolatzaia Josean Tolosa, denak frontoian jarrita. Eta badator, txapelduna. Gure aldamenera. Gure galderei erantzutera. Zaidu alboan eta kaskoa jantzi hortxe. Zubizarta eserizegu, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, nolako finala bizitu duzu kantxa barruan? Bueno, esan partidu gorra ingoen ulan esperantzakin etorri naiz eta gauzak uste baino hobeto hasi die batez hasieran. Diferentzie hartu eta oso kontentu 18 aiatzeakin. Egindakoak bordo bat izitezu, airez zazpi, sakez iru, deja dazbi, bi paret bat, atzean bat, galdutakoak ere mordoa, 8. Bai, nik uste danetik indetela azkenen gaurrez, batez egindako tantoik sake hon batetik etorrila irutzen zait, sakatzen nahiko gustu sentitu naiz. Eta gero beste momentu batzutan prezipitazioengatik akats bat beste inditut, baina bueno, helburue irabaztea zen eta oso kontentu gaurko txapela irabazita. Oso lasai ikusi zaitu finalen. Jokaldi politiak iten une batzutan, dejada goixoak zabalean, saiatu zea, hau da lasaitasunez jokatu duzu. Bai, nik uste, esperientzi ez dakit, baina holako momentu bizi izan diteula eta aldan lasaien hartzea komen izateala, esan etxetik gaur lasai eta konfiantzakin etorri naiz, eta hola kantxa atatzeanen errezago izatea disfrutatzea. Eta esan bezala, tantoke bai bukatu ditut, jaioke ondie, baina kontentu indako partidukin eta hola xe. Aurrean jarri dizut lista bat, bai. izen ilustre asko daude hor. 2019 urtean, zure izena joango da. Lista ikusten dezunean, ze tortzaizu burua? Bai, azkenen hor Iribarria, Artola, profesionaletan dauden
jende ugari, jende izen handiko ugari, eta bueno, netzat azkenen, ore bada lista hortan sartzea, 2019ko txapeldun bezala, eta bueno, momentua disfrutau, eta aurrea lanen segiko bihartik aurrea, haber noaino heltzeuko. Ze txapelgatzen zaizu afizionatu mailan irabazteko? Bueno, Atzore irabaztea, baitzea? atzo egizan lezon partiu gogor baten ondoren, oita iristea lortu egon, ostiralen lodosan galtza tokatzen zitzaigun, baina bueno, egizan uztai geldi honaiz eskintze baten ondorez, eta bueno, rekuperauta asko naiz disfrutatzen kantxan, eta ea hola segitzen duen. Ba, zorionak eta gozatu txapelak. Bai, mi esker. Ba, hortxe izan dugu Zubizarreta txapelduna, nagusien mailako txapelduna, eta gaurkoz, nik uste emanaldiak, ba hoxe, amaitutzat eman beharko dugula, Josean Tolosa txapelketaren kontaketa egin dugu. Plazer bat izan da, urrengoan ere, hementxe izango gaituzue, eskerrik asko ikusentzule. Urren arte.